Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, etxe hontako kolaboratzaile den Patxi Urrutia izango dugu gurekin platoan. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1673ko abenduaren 15ean, Margaret Cavendish, ingeles aristokrata, filosofoa, poeta, zientzialaria hil zen. Bestalde, gaurko egunez baina 2000 urtean, Txernobileko zentral nuklearra behin betiko itxi zuten, 1986ko istripu larria eta gero. Gainera, 2010ean, Blake Edwards, estatubatuar aktore, zinemagidogile eta zinema zuzendaria hil zen. Eta azkenik, gaurko egunez baina 2013an, Joan Fontaine, estatubatuar aktorea hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur abenduaren 15 asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak 2 positibo posible atzeman ditu Omikron aldaeraren bidez, sekuentziazio bidezko baieztapenaren zain. Sánchez presidenteak Buñuelen iragarri du, ostiralean hondamendi natural izendatuko dela uholdek kaltetutako eremua. Abenduaren 16an goizeko 11etan, Nafarroko osasun plataformak elkartaratzeak eginen ditu osasun zentro publiko guztietan, kalitatezko osasun arreta publikoaren eta lan baldintza duinen alde. Txibite lehendakariak nabarmendu du Nafarroa garapen jasangarriaren Europako erreferente bihurtzea dela SA espezializazio adimentuaren estrategi berriaren helburu bat. Nasubintza arduratuko da hobekuntza lanez eta gobernuaren alokairu polsari etxe bizitza partikularra lagatzeko izapidez. Nafarroko publizitate eta komunikazio sektoreak komunitatearen barne produktu gordinaren 0,5% sortzen du eta bere enpresen tamaina handitu behar du. Eskubide sozialak hitzarmena sinatu du Alsasuko udalarekin etxerik gabeko pertsonentzako Marino Aierra aterpetxeako finantzatzeko. Sortzen plataformak salatu du hezkuntzan dauden garraio arazoak eta Jimeno Kontseilariaren negoziaziorako interes falta. Iruñak bizikleta elektriko publikoak alokatzeko bere lehen sistema estrenatu du, zeinak 400 bizikleta eta 52 gune izanen baitu hiri osoan banatuta. Non dago Mikel filmak Atlantic Dog saria irabazi du Uruguayen egin den nazioarteko zine dokumentalaren jaialdian. Akzion kontra la trata erakundeak aste hontarako aktibitate ezberdin antolatu ditu Iruñan. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar, arratsaldeko 6etan hasita, San Francisco liburutegi publikoan Isabel Salcedo ipuin kontalaria arituko da Kamixibai saioa eskaintzen 4 urtetik gorako haurrentzat. Sarrera librea izango da leku guztiak bete arte. Gainera, egun berean bihar, baina ordu bat beranduago, 7etan, ikusi entzun txalo egin antzerkia Iruñean Gaiarre antzokia hitzaldia egonen da Zabalguneko Zibiboxean. Hitzaldian, Iruñako antzeslanak eta antzokiak landuko dira mendez mende. Eta bihar ere, 7:30 Kondestableko Zibiboxean, Josune de Goñik eta Leire Alonsok poesia eta biola de gamba errezitaldia eskainiko dute. Ostiralera pasaz, 7etan Katakraken Bilduma 0 liburu aurkezpena egingo dute. Eta momentu berean, Lidia Txukovskaiaren Urpean murgildu liburua landuko du Katakrakeko irakurle taldeak. Horretaz gain, larunbatean, goizeko 11etan hasita, familientzako arte laborategia burutuko dute Juslarrotxako Zibiboxean. Eta agendarekin bukatzeko, larunbatean baina arratsaldeko 6etan, Ameli eta Xirrikituen Jostunek ipuin kontaketa musikatu saioa eskainiko dute Juslarrotxako Zibiboxean. Sarrera doakoa izanen da, lehenagotik izena eman da, eta 3 urtetik gorakoi zuzendutako saioa izanen da. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroako plan estrategikoko apustuak nekazaritzako elikadura, osasuna eta industria dira.
Argazkiaren bidez, Buñuelgo bizilagunek Pedro Sánchezi irtenbideak eskatu dizkiotela jakinarazten du. Horretaz gain, Nafarroan Omikron variantearen 2 kasu detektatu direla ere aipatzen du gaurko azalean. Kiroletan, Barjaren hitzak jasotzen ditu. Esanez, arrobiko kirolari gisa Torres eta Oier eredu direla berarentzat. Bestalde, Maria Iraburu Nafarroako Unibertsitateko errektore izendatu dutela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Iruñean bizikleta elektrikoen alokairua martxan dela iragartzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Aseguru partzuergoak uholdeengatik gutxienez 30 milioiko kalte ordainak aurreikusten dituela dio titularrak. Argazkiaren bidez, bizilagunek Ebro garbia eskatu dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroak 2 Omikron COVID kasu atzeman dituela ere jasotzen du gaurko azalean. Gai aldatuz, Iruñeak alokairuko 240 bizikleta elektriko estreinatu dituela aipatzen du. Eta bestalde, 16 urterekin Pirinioak utzi eta ikastera Iruñara doan gazte baten kasuaz mintzatzen da. Azkenik, Maria Iraburu Elizalde Iruñeko Nafarroako Unibertsitateko errektore berria izango dela iragartzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra, Lakuak osasun txartela EAEko ostalaritza osora zabaldu duela da. Argazkiaren bitartez, Nafarroan lehen kalkuluen arabera 12.000 hektarea laborantza urpean geratu direla jakinarazten du. Bestalde, EAJaren eta PSEren gehiengo absolutuak kontuak Lakuari itzuli behar izatea ekiditen duela jasotzen du Garak azalean. Horretaz gain, hitzarmen ekonomikoa eguneratzeko aurre akordioa azpimarratzen du. Gai aldatuz, Johnsonek lidergoa bere lerroetatik zalantzan jarria izaten ikusi duela aipatzen du. Eta bukatzeko, finalistak Bizkaiko bertsolari txapelaren lehiarako prest daudela nabarmentzen du. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Jaurlaritzak COVID ziurtagiria eremu itxi ia guztietara zabaldu duela da titularra. Argazkian, Bizkaiko bertsolari txapelketarako lehia zabal-zabalik dagoela nabarmentzen du. Amaiur Sarriegi, Realeko jokalariari ere tarte bat eskaintzen dio gaurko azal honek. Bestalde, OMCtek Afrikako migrazio bideen etapa guztietan tortura dagoela salatu duela jasotzen du. Eta amaitzeko, Eusko Jaurlaritzak aurtengo hazkunde aurreikuspena puntu bat murriztu duela aipatzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, patronalaren jarrera itxiaren aitzinean, adinekoen egoitzetako langileak grebari ekitear daudela da. Bestalde, EH Bilduk Iruñeko aurrekontu proiektua erakundeen arteko liskarra sortzeko asmatua dela salatu duela jasotzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Ondalan Kopen deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, uholdeen osteko elkartasun olatuak aurrera egiteko indarra eman diela. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldian iragarpenak ikustera. Gaurko eguna berriro ere behe-laino itxiarekin hasiko dugu barnealdeko txoko batzuetan. Zenbait lekuetan baliteke lainoa iraunkorra izatea, batez ere Ebro ibarrean eta inguruko eskualdeetan. Gainerako tokietan giroa eguzkitsua izango da. Temperatura maksimoak epelak izango dira kostaldean, 14 edo 15 gradu ingurukoak. Haizea aldakor ibiliko da, kostaldean ekialdekoa nagusi. Gauean haizea hegoaldetik finkatuko da. Eta bihar, ostegunean, eguraldiak berdintsu jarraituko du. Eki hego-ekialdeko haizea ibiliko da, eta Ebro ibarrean behe-lainoa trinkoagoa eta iraunkorragoa izango da. Horren ondorioz, hegoaldeko toki askotan egunez temperatura hotza izango da. Ipar isurialdean eguzkia izango da protagonista, baina kostaldean tarteka lainogune batzuk agertuko dira. Termometroetan ez dugu aldaketa handirik izango. Minimoak hotzak izango dira eta izotza egingo du barnealdeko zenbait lekutan. Orain, etxe hontako kolaboratzailea den Patxi Urrutia dugu gurekin platoan. Kaixo, Patxi. Egunon. Zer moduz? Ongi, zu?
ongi baita. Ederki. Hemen beti bezala, zuzara, ez? Gehiago ibiltzen dena alde Bueno. batetik bestera, eta beti albisteen bila beraien komentatzeko. Lasten dugu pixket bai, gauzak, zokoak eta bazterketa, jakiten ditugu zenbait gauz gero hemen azaltzeko eta hemen, hausnarketa txiki bat egiteko ere. Eta, gaur ze gairekin, hasi nahi duzu? Gaur, astero badaude inbertze gai eta oso importanteak. Aukeratu behar da. Gaur orai adibidez gaia da, uholdeak, ez? Baina, nola denetan agertzen den, utziko dugu alde batera eta berzu zenbaitzutara orai dela egun batzuk argitu direnak, baina ja zahartuek eta antziak ditugunak, uste dut hor baditugula zein gauz txiki batzuk edo gai importante batzuk. Txikiak zenbaitzuindako, importantea bertze batzuindako, eta horiek nik behintzat nahiko nituen unet berriro ekarri eta bertze hausnarketa txiki bat horien inguruan egin. Orduan ze gai iruditzen zaizu garrantzitsua eta aipagarri? Bidezazu lehenbiziko gaia eta oraia antzita dagoena eta berritzera agertuko dena da pedofilia. Pedofilia arazo handi bat izan da, egunka kasu izan dire, inoiz ez zaio horri neurririk jarri, inoiz ez da horren inguruan salaketa sakon bat egin, azterketa bat gutiago, eta baina iritsi da momentu bat, non ezin dute gehiago gordetu, ezin dute gehiago altxatu, eta azkenean hemen Frantziako artzapezpikuak pausu bat eman dute aurrera, eskatu dute informe bat ze demonio pasten zen horrekin, eta horren arabera 300.000 kasu izan dire Frantzian pedofilo kasuak, ez? Horren inguruan, beraiek bertze espiritu batekin bizi omen dire eta inbertze gauz erraten omen baitituzte, hor bat dago utzune handi bat eta hor bat dago injustizia handi bat eta delitu pila bat dago, zerengatik kontuten eduki behar dugule, hoi ez dela errespetu falta bakarri baita delitu ere badago. Eta hor Frantziako gobernuak eta denek hor behar dute zerbait mugitu, holako delituak egiten ari bari medire egunero, eta ze pastu da beti begiratu dute, kanpoko aldera, bertzaldera begiratu dute, baina momentu bat iritsi den honez dagoen, eta horreia ari dire pensatzen, nondik diru atera ordainketa ekonomikoa ere egiteko horrelako egoera pairatu dituztenak. Baina nik hauen nuke utzi nahiko bazterrean, kontuten eduki gabe, azkeneko Bilbon izan genuen kasua. Non irakasle bat, salatu zuen ikasle batek, opuseko eskola batean, non aita eta semeak eritu ziren oso fuerte eta aitaren adierazpenak oso gogorrak izan ziren, zeren eta ziurtasun osoa eskaintzen zuen semearen jarrerak, semearen salaketak, eta ez baitzuten sinetsi nahi izan, eta eskola hartan ere ez zuten hori onartu nahi izan, ez? Eta horrelako defensari gabeko egoerak salatu egin behar ditugu eta gure tartetik aldendu ezin delako. Askideia, apeza beren sexualitate eta beren virginitasunekin eta horrai baitira inbertze zozokeri erraten, behingo zuti dezaztela zozokeriak alde batera, eta hasi daitezela justizia egiten eta jendia respetatzen. Ez naski beraien zozokeriei begira egon behar dugu gainerakoak, baina beraien okerrak eta delituak salatzeko bai, eta aski da erran behar dugu apeze, utzi dezatela beren sexualitate bakean, bakotxa konponduko dugu geren bizitza, baina utzi dezatela beraien gezurra, beren virginitatea eta beren zozokeri horiekin horra hitzen baitire, azkenean beraiek ere personak dire eta sexo beharrak eta horra gertzen dire, ez dute ies egiteko modurik. Hoi dago eta uste dut hoi salatu behar dela, inbertze aldiz, horrekin moztu egin behar da, eta delitua da, baita apezak egiten badut ere. Behintzat, Frantzian ez txosten hau agertu da, baina oraindik ere badaude kasu asko. Inbertze kasu, Baionako apezpikuak 30 kasu edo izen daitezkela hemen, errandu nik uste dut askoz gehiago, zergatik 300.000 atratzeko, pensatu zenbat kasu behar diren hor izan ez horren gibelian. Eta gehien bat estatu Espainiarrian, hemen ez da duzpastu, hemen ez da olako gertatu, hemen ez dago deus. Artzapezpiku fatxa batzuk, horiek bai badire, baina ez dago deliturik hemen gertatu, zer da hau? Nola sinetsi dezakegu Frantzian 300.000 eta hemen ez? Oraindik ere pausu handiak eman behar dire, baina errain dut, deliturik gabeko gizarte batera iristeko. Ez naski, ez da gizar birtute irakusteko edo. Ez aurrera pausuak aztertzeko. Dena gorde, dena altxa, eta bertzaldera begira. Aurrera pausuak ematen ari gara, eta uste dut, horiek ere baztertuko ditugula, zergatik umetxo gazten eskubideak eta beraien bizitza horrela zalantzan jartzea eta horrela xeatzea,
uste dut onartezina dela inondik ere. Horren albiste hori ezin zen pasa, ez? Komentatu gabe. Bai, hau zerbait erran behar genuen horren inguruan, zenagatik, bueno, pues hau agertu da, baina karo agertu da hori dela 10 bat egun, eta ja antzita daukago kasik ez, eta bueno, berreskuratu berriz, eta gogoan eduki, eta gainera, erran, torriko baitire informazio gehiago gaiunen inguruan, hor badaude inbertze kasu gordeak daudenak, baina, bueno, pixkanaka agertuz joango dira, zalantzarik gabe. Orduan joango gara ere komentatzen, ez? Aurrera gozo. Hola, xen. Bueno, eta aipatu nahi zuen beste gai bat, ere zen pixkat Volkswagenen inguruan, ez da? Bai, bertze, eta oso importantea Nafarrentzat, zer Volkswagenen etorkizuna zein izango den, ez? Hau, une badu arazo larri bat, zerengatik, orain bertze 1000 lanpostu badaude, eta horren inguruan ere hainbertze lanpostu sortzen dira, hainbertze enpresa txiki, hainbertze komertzio, hainbertze Nafarroko aberastasun fokorik importantena izan daiteke Volkswagen, eta karo, zer gertatu behar zen horren inguruan kontutan eduki, zoreia modeloak ereduak aldatu egiten direla, orai autoelektrikoa datorrela, eta enpresorrekin zer gertatuko zen, eta hor bazauden animeleko zalantzak, bueno, bazauden eta badaude. Zerengatik hemen denez diretzen dute berria bereren alde, baina bueno, hor erran dute autoelektrikoa egingo dutela. Baina ez dut erran zenbat marka, ze plan duten, ze papera jokatuko duen hau dena, xehetasunak hor, barkatu. Ze nolako etorkizuna duten da, hoi dena oino akusteko dago, ze xehetasunak ez dira agertu. Eta bueno, berri bat hola botatzea ongi da, baina hor gainean egon beharko dugu ikusten ze demonio pasten den, azken finean Nafarrentzat horrek kristuin garrantzia du. Eta, bueno, gauza bat dago argi. Hemen pixkat badaude Estatu Espainiarrean bi faktoria handi Volkswagenenak ez, bueno, Martorell eta Landaben. Ze gertatzen da? Pues gertatzen da, gero bigarren lerroan ikusi bazenun edo hirugarren lerroan, horre erraten zuen gero kusi beharra zirerorai zenolako laguntzak eskainiko zieten gobernuek Volkswageni. Eta hor, sartzen gara, gai importante batean eta gainera, bueno, pues, ez dakit ulertezina dena. Dependitzen du zein laguntzak eskainiko dieten, nahi dut, zenbat milioi euro emain dioten Volkswageni, enpreso torri daiteke unet edo joan daiteke harat. Baina, bueno, ze pasten da hau? Erra nahi dut, erosi egin behar ditugulare lanpostuak, eta gero urte baten buruan edo 2 urten buruan torriko da, final de año, ez da zenbat milioi protxu. Eta egin, atea dituzten hortik. Baina, hau etzen lantegi bat eta lantegia unietzitzaioan bada lagundu behar bere fabrike aurrera ateratzeko, eta orai, ze hemen kristuin dirutza ari da irabazten. Zerak, guk jornala ordaindu behar diogu Volkswageni, Volkswagen hemen geldi dadin. Bueno, ze sistema ekonomikoa da hau? Bueno, badakigu kapitalismoa dela eta kontradizio guztiak hor badaudela, ez? Baina nik uste dut, hau ere azpimarratu nahi dut. Nor da Volkswagen Nafar gobernuari eskatzeko dirutza? Eta, bueno, bertzaletik berriz, Kataluniako gobernoi berdin erran behar dugu, gara. Baina, zen olako gizarte antolatzen ari garen non multinazionalak hartzen dute gure aurrekontuen parte importante bat beraiek dutelako zestagitze sistema edo beraiek direlako zuren jabe. Hemen akatsa badago, akatsa handia dago gainera. Ez? Porque ze gertatu behar da, hemen diru gehiago duenak eramaten du enpresa? Pues horrela gertatuko da, eta horre ikusiko dugu Volkswagenekin ere zenolako negoziazio, bueno, badaudela jakingo dugu, norat jaten dinez horren emaitzak ere bai ikusi eta pairatu egingo ditugu, ez? Eta hori da pixket, kezkagarria dena Volkswagenen inguruan, Volkswagen enpresa importante bada, Nafarroarentzat oso importantea da, baina hemen gauzak ez dire ongi, ez daude ongi, orai ja ikustean zenolako subasta dagoen hor tartean ikusteko nork eramaten duen zer edo zerengatik erabaki dutena, xehetasunik ez dago horren inguruan, ze parteak, ze motorrak, ze markak, horiek denak hor daude eta horiek denak oraindik erabaki berra dire eta segun horiek nola hartzen diren, emaitza batzuk izango dire edo kontrakoak edo antzekoak edo desberdinak.
Ordu momentu hauetan ez dago aukera onik, ez? Bueno, ez dago deus argirik, adierazpen importante bat izan da, bolondate olako zerbait, baina idatzirik eta deus hor ez dago deus, momentuz behintzat, hori bai, hitz politak badaude. Eta importantea da hori ere, erran dute, lengua baino asko zobia da orai horrelako adierazpen bat edukitzea. Baina hemen ez ditugu eskilak dandakai hartzen al, zeren eta... Horainik ezin da jaki, zertatuko den. Alexen. Orduan hori buruz ere, etorkizunean seguru hitz Bai, zalantzarik gabe, unek garrantzik eragarria dauka gainera, Nafarroaren etorkizun horren inguruan dago. Eta pixkat ere lanarekin lotuta ez, badaude ofizio batzuk, erreleborik gabe gelditzen ari direnak. Orai, azken asteburuan eta hor izan dire eztabaidak eta, lanei buruz, kexatzen dire zenbait eremutan eta ez dagoela jendeeik lan hori egiteko, ez? Alde batetik, espertuak edo, jaioak edo lan desberdinetan, ofizio desberdinetan, gero eta gutiago direla, orai dena nahi dute izen kazetari, abokatu eta primer ministro. Eta, tartean behar dire arginak, zurginak, igelseroak, urginak, denetai behar da ez, eta, horietaik, ala dirudi, osko gutxiago. Eta baita ere, badago horri lotutare, badago bertze gauza bat, ofizioak ez bakarrik txikitzen ari direla, eta bertze gauza bat ere kontutan eduki behar dena, da, gero eta jende gehiago sortzen dela gure gizartean, eta gure gizartean gutxitzen ari dela bertako jendearen kopurua, azken finean, bi pasa behar ditu persona bakotxak ondorio bezala utzi, nahi balime dugu mantendu gure populazioaren, baina gertzari da gertatzen, hemen beharrezko lanpostuak kanpoko jendeak hartzen ditu eta hori mesede bizi gara. Zenbaitzuk ari dire, kanpotarrak entzen digutela lana ez, kanpotarrak beharrik beraiek hemen daudela, hainbertzelan bestena zetzirelakoz betetzen alko, etorkinik gabeko gizarte batean biziko bagina, ez? Eta hori da oso importanteak oraintxe mantendu kontutan eduki behar duguna, ez? Ze demonio pastuko zen hori denak hemendik lekutuko baziren. Gelditzen ginen hemen deusik gabe. Osea, hori ere bertze arazo badago, eta arazo honi, horrelako arazoei, arazoak arazoa dire. Baina zuk aurre egiten badiozu denborak egin, arazoiek konpondu daitezke edo lehundu bedere bai. Baina hemen gertatzen dena da, bertze aldera begiratu egiten dela, gaurkoa bakarrik ikusten dugula, eta baina zerangatik horren inguruan zerbait egin beharko zen. Eta neurri batzuk hartu beharko ziren. Ze pasten da, bakotxak, badirudi hemen politika munduan, ondoko eguna begiratzen dela eta hurrengoa ja alde batera uzten dela, ez? Eta hori dena ongi beharko zen, hartu, ikusi, aztertu, eta gehien bat proposamenak egin, eta irtenbideak bilatu sortzen diren arazoei, ez? Eta hemen, hori arazoa hori handia da. Hainbeste jende, ez dugu ofiziorik, ez dago ofizio duten jendeak eskaz ditugu, eta hor handitu egin behar da hori, eta bertzadetik ere, erran duguna. Jendeak behar du jakin, kanpokoaren bizkar edo, kanpokoaren egiten duten lanaren ondorioz gu ere hemen gauden bezala, eta askoz ere gehiago oraindik jubilatuak erraten baitute, lanien ari diren hien diruarekin gure bizi modu antolatu behar dugula, pentsatzu norako gauza ditugun eskutartean. Eta ez garela konturatzen ez, agian edo? Klaro, horiek ere ikusi egin behar dire, zerengatik, importantea da jakitea, etorkizunean badugu hemen arazo handi bat. Zerengatik, ez dago jenderik, zenbait, hainbertze kuplek usten dituzule, ume batekin edo umerik gabe, eta gero horiek lanak betekin behar dira. Eta horri gehitzen badiozu gainera, bertze gai bat dela roboten asuntoa. Persona guztiak zorrak ordaintzen ditugu eta zergak ere ordaintzen ditugu. Baina orain arte, horiek ez dituzte, aberastasuna mugitzen dute, baina horiek ez dute zergik ordaintzen. Zu pentsazul, busbaneko langile guztiak, lan guztiak robotaken egiten bali meditu. Nork eginen zuen IRPF, ordainduko zuen IVA, nork eginen zituen gauzoi denak?
ez dago inor, eta hori nola biziko ginen. Teknika modernak eta inbertzeiak jakintasun eduki gauzei buruz da, eta gero ezin ordaindu gure zorrak, ezin, gure bizimodua. Biziko ziren robotak, gu berriz goze zirko ginen. Bueno, oraindik ez gara iritsi ez, puntu horretan haino. Ez, nik uste dut gauza hori buruz ere, galdera batzu behintzat jarri egin behar direla, ez? Porque, hor daude, igual, erantzun erresa izaten alko dute, baina noi beharko da gizarteratu eta gizarte beharko du horren jakintasuna beharko du izan, ez? Eta bestetik, pixkatere lanarekin lotuta daude, ez? Behin-behinekotasun egoeran dauden... Hor ere bertzegai bat, nik ezagutzen ez nuen, eta nik ezagutzen nuen bertzek ere ez zutela ezagutuko, ez? Eta da, administrazioan zenolako lan egoera dagoen. Beti eran izan dugu lan erresa, lan ona, ez nahi zoran kontra egongo, ez? Baina hor dagoen gaia bertze bat da, Badago, kristoin utzikeria zerengatik, langileen erdia da behin-behinekoa. Ez dituzte oposaketak egiten, eta, badaude, eta orai aurkitu dute arazo bat zerengatik epaile batek grandu, 5 urte lanian daramaten jendea, ja fijo izan beharko zirela, eta baina, ze pasten da, orain arte, norbait arauak ez errespetatu sartzen bazen administrazioan, eta gehien bat euskara tartean bazen, krimen destau bat agertzen zen hemen. Horai berriz, milaka langile pasa daitezke gibeleko atetik fijo izatera. Hau zer da hau? Eta gainera utzikerie, beraien utzikeriagatik, beraiek ez dutelako ziakin, irten bide bat bilatzen horri, ez? Claro, langile bat hartzeko administrazioan behar dituzu 6-7 hilabete. Behar dituzu hainbeste denbora errespetatu, hainbeste lege bada ez duena balio. Ez duena balio zerengatik arazo ez du konpontzen. Eta legea dire arazoa konpontzeko ez sortzeko. Eta kasu honetan hala egiten da. Eta hor daude, hainbertze 1000 langile ez direnak fijoak. Eta hemen uste dut gainera badagoela gauzatxo bat ere dut. Hemen salaketa bat orokorra egin behar zaie sindikatuei. Zeren eta horrelako egoera baten inguruan beharko zuten inala egin jendeak kalean izateko. Onartezina da horrelako egoera bat. Ze pasten da? Nola, denek hor isilpean eta batzuk edo hor dauden aia, hor atxikitzen dute eta amik eno metoken, baina ez gauzoie behar dire argitu, gauzoie behar dire eztabaidatu eta gauzoiei behar irten bide bat eskaini, hemen gertatu ez dena, baina beharrezkoa da, alik eta laizterren zerengatik, karo, orai izan de beste arazoa, epaile batek, eskemen dena igera judizializatzen, epaile batek errandu, 5 urte dara mazkitena fijoa direla, barnean direnak eta 4 urte terdi dituztenak, errain dute ez, 4 urte zerengatik nire interesatzen zait, eta nik ere rekurritu egingo dut, eta nola, epailen esko gaude, eta epaile, zentzu komuna edo ez duten ezagutzen, nola, realitatetik kanpo bizi diren, pesoiek errain dute dozen gauz, eta hemen, ze salsetan galtzen dugun denbora, beste gauzak, beste arazoak konpontzeko ordez horrelako eztabaida batzutan. Hori konpondu beharko da. Hombre, zerbait egin beharko dute, baina azken finean hor arazoa oso larria da, baina ez ditut ikusire oso kezkatuak horren inguruan gure politikariak. 155 eskatzen zuen oposizioko buruak gaur goizean, baina ez dut ikusi horren inguruan zerbait erraten zuela, edo konpondu behar dugu denen artean edo borondate bat, konpontzeko borondate eskaintzen zuenik. Agian esan duzunagatik ez, jendea ez dela gehiagik kexatu edo... Bai, karo, eske hor denak trampan daude, eta ez daude trampan, baina horrelako hor mugitzen bada zerbait, denei eragin halko zuen mugimendu horrek. Horregatik, mama, déjame como estoy, nola da hoi? Bada, erran bat, erdera zerteutena, mamaita, déjame como estoy, olako zerbait ez. Pues hemen ere berdine, portxekaso ez bukitu, zeren eta, galtzeko izan dezaket. Eta agian gaize aldatuz ez, zuk beti komentatzen duzu ere pentsioen inguruan, eta... Bertze gauza bat, ezke, bueltak egon naiz aste osoa, pentsatzen zenolako, horri buruz eta langileen egoerari buruz, ez? Baina, pentsatzu zer gertatzen den hemen, ez? Langilekin bueltaka ibetzen garelaek eta gauza honen inguruan. Aurten
prezioak igo dira eguneko 5 edo 6 ez da izer. Eta igoera, pensiodunen igoera igoko da 2-3, holako zerbait. 3 puntu diferentzia dago prezioetan eta soldatan. Eta guk beti borrokatu izan dugu, sindikaliste beti borrokatu izan dugu, gutxienez erosahalmena mantentzeko konbenioak igoera behar genuela. Hemen aurten guri 3 puntu kentzen dizkigute. 3 alde batetik. Baina badago beste faktura bat heldu dena. Eta da, egin beharrian adibidez, 10 urteko banaz bertzekoa egiten dute 11arena, eta 12rena, eta 13rena, eta badabazi urtero haunditzen 35etara ailatu arte. Nahi dute. Eta karo, urtero hor galtzen duzure puntu bat bedere. Zerra nahi du horrek? Gero eta pogorreago egiten ari garela. Eta gero eta zailtasun gehiago ditugula hilebetea bukatzeko. Eta hoi da errealitatea. Eta horren inguruan ez da zer, pastu? Komisiones Obreras eta UGT negoziatu dute estaturekin, seguraskire, 1.000.000 pila bat beraiek izango dutela beraien antolakuntzarako, eta ja badoaz, jazta. Hoi onartzera, baina nola daiteke, guk onartzea askoz ere jornal gutiago, txikiago izango dugula datorren urtean. Eta gainera kontutan eduki nola orain arte, orain dela urte batzuk, 2 urte, azkeneko 2 urten banaz besteko hartzen zen erreferentzia bezala. Oraia igo da 10etara edo, ez da 12etara edo, eta urtero igotzeko asmoarekin dabiltza. Eta igoko dituzte. Eta, baina guk gure pobrezia gero eta handiago izatea, eta horren alde egon behar dugu. Edo horren inguruan nola ez gara muitu, nola ez gara atera kalera. Ze demonio pasten da hemen horrelako gauzak. Ze fede gutxi dugun langileen ahalmenetan eta horrelako gauzak, horrelako gauzak desagertu egin behar ditugu, baztertu behar ditugu. Zeren gati, gu bizituin bat nahi dugu. Ez dagoela dirurik, nola ez dagoela dirurik, seguntan horren dako ez? Klaro ez dagoela dirurik, ikusten bat dituzu, galdiozu Borboni, jabaden dirua edo ezten dirua, eta horrek ez zuen duro bat etorri zelek, horrek bere erregetza denboran egina du bere diru bilketa hori. Baina horrelako konbenioak izatea eta gaurko egunean hemen fabrikak erretzen ez aritzea, ezinezkoa da. Frankismoan askoz ere goera kaskarragoa ziren eta horrelako zerbait, 3 puntu galdu erosahalmenean, ezinezkoa, onartezina da. Onartezina dugu behar dugu borrokatu gutxienez mantentzeko, erreferentzia mantentzeko, ez? Baina, eta hortan gaude, baina onartezina eta berriz ere hor sartu behar dugu hortza, eta ja, sindikatu, baina hemen guziei gainera, erran bertzaile, ez. Horrelako egoera bat, ezin dela, eta, ezin dela greba orokor bat egin, bale, ados. Baina kalera atera daiteke, asambladak egin daitezke, mobidak egon daitezke, prentsan ager gaitezke, azaldu dezakegun egiten alko ditugu asambladak denetarik, jakin arazteko jendeari eta jendea kontzientzia ardezan gauzauen inguruan, ez? Baina lanoi dena ez da nabaritzen, askoz ere azkarrago beharko zuen, askoz ere forteago, eta uste dut hau importante da, erten aldu ni bezalakoak ez du, arazoi, bi egun faltatu, ez? Baina heldu direnak hasi beharko dute konturatzen, ez dire konturatzen gainera zein egoeretan biziko diren. Gaurko gunean beren gurasoak eta bizi balin bat dire oraindik nahiko poliki daude, baina etorkizuna iluna. Eta gehien bat, printzipioak duintasuna nola torri daiteke hemen Madrilko ez dakit nor, erratera guri jornala jaitsi egin behar digute. Zertaz ba, nik nahi dudelako, baina dirurik ez da izango, ez dirua badago. Dirua badugu hainbertze, ejerzituan gastatzeko, bertzean gastatzeko, baina zuei ez zaitugu eman, duintasun gaia da. Guk langileen truke, bizimodu duin bat behar dugu, eta gainera, aberastasuna nork ekoizten du langileak, nor da denen jabe, nor beharko luke denen jabe zen, langileak, eta lehenbizikoak ongi tratatu behar diena dire langileak. Baina duintasun hori izan behar dugu gure barnean sartua, duintasuna. Eta duintasuna mantentzen denean errespetatu egiten da inguruan dauden beharrak eta dauden jendeak.
Eta hori da uste du nik egin beharreko lana hortik dator. Bueno, zuk argi duzu ordunea, ez? Bueno, bakarrik, igual argia laizter itzaliko dela, oira, ja, kezka bakarra, ez? Eta, bueno, ez dakit agian, ja ez, azkeneko gai bezala, aipatu nahi zenuen ere esnal presoaren... Bai, bueno, pues bai. Hemen ere errespetu eskatzen dute asko gauzkurentzako, baina oraintxe irakurtzen duen gaur goizean esnalek, 70 esnal preso politiko iparraldekoa, 70 urte betetzen dituela eta ia badara mazkiela 30 kartzelian, ez? Bueno, ikusiz gainera borrok armatua ja desagertu zela, etak uko egin ziola borrok armatuari, arazoa konpondu beharko zen, duintasunez, gizatasunez, eta hor ikusten dugu mendeku zale batzuk buru belarri dabiltzala, eta nahi dutela jendeak hilarte mantendu kartzelean, eta uste dute heriotza zigorren antza duela deus baino gehiago. Eta bueno, pues, gogoratu esnal ere hemen beharko zuela gure tartean, eta bueno, gogoratu bere urtebetetzea dela, eta animo. Ez dakitez, honekin bukatuko dugun, nik uste dut baietz, ala badagoen... Ez, bueno, gaia bakizu beti badaudela, baina, bueno, nik uste dut gaur zenbaitzuk eta gainera ezain berria, ezain errepikatuak. Eta, bueno, pues, hurrengoan ere seituko dugu, seguru izango ditugula berri gehiago horren inguruan, asko kontutan edukiz gainera, bueno, pues, hemen tartean dagoena da, diruaren banaketa. Edo kapitalari ematen diozu diru, gure gizartean dugun dirua adibidez Volkswagenekin egin nahi dutena, edo farmaziekin egiten dutena, edo osasunarekin egiten dutena, edo zaharretxetan egiten dutena, aprobetxatu batzuk beharretan daudela, dirua kentzeko eta nia berasteko. Hoi alde batetik edo beste aldetik berriz, bueno, pues dirua erabiltzen dutenak elkarren artean ahalik eta gehien banatzeko eta beste gizarte bat antolatzeko, ez? Eta, bueno, pues hor ditugu, adibidez, osasun publiko bat izateko, guk ez dugu behar osasun bat opuseko ospitaleak aberasteko. Eta, hori ere, pues, bueno, beharko zen moztu, horren inguruan, eta gauz horien inguruan segitu beharko dugu, azken finean hau gure eguneroko ogia baite proposamen horiekin gertatzen zaiguna. Bueno, argi dago ez, beti izango dituzula aldarrikapena. Pensatzeu baietz. Berazuk beti jasoko zaitugu hemen, Patxi. Zure hausnarketak eta entzuteko. Mil esker. Eskerrik asko zuri eta hurrengora arte. Vale, aio. Udalerrietako albistetara pasako gara. Eguesibarren, familiendako eta adinduendako kirol jardunaldiak antolatu dituzte. 2 orduko saioak izanen dira eta Eguesibar gogotsu ekimenaren totem ibilbidea eginen da, hantxe dauden probak burutuz. Parte hartzaile bakoitzak arropa erosoa jantzi beharko du nahita ez. Bukatzeko txokolate beroa eta opil bat janen dituzte askarian biak doan. Izen emateak abenduaren 21 arte egin daitezke udalaren webgunearen bidez. Bestalde, eguberriak ospatzeko egitarau zabala prestatu dute, mota guztietako jarduerekin, kontzertuak, lehiaketak, antzerkia eta askoz gehiago ibarretik irten gabe. Jarduetarako izen emateak online egin beharko dira, eta besteak beste, haur txikientzako antzerkia, haurrentzako zientzia eta magia tailerrak, adinduendako kirol jardunaldiak eta familiendako kirol jardunaldiak eskainiko dira. Honekin lotuta, aste honetan, ostiralean, gazteendako arratsalde pasa egingo dute Fazeko gaztegunean 12 urtetik gorakoentzat. Egun horretan, egingo den jardueren berri, sare sozialen bidez emango da. Larunbatean, gainera, Eguesibarko abesbatzaren kontzertua izanen da 7:30 Gorraizeko parrokian. Sarrera librea izango da dena bete arte. Eta asteburuarekin bukatzeko, igandean, zineklubaren txanda izanen da ETE filmarekin. Jarduera 5:30 hasiko da Sarrigurengo Oihanburu aretoan, eta 9 eta 13 urte bitarteko gaztei dago zuzendua. Izena WhatsApp bidez eman beharko da edukiera mugatua baita. Gai aldatuz, DN Management enpresen lehenengo lasterketa
Apirilaren 2an larunbata egingo den proba aurkeztu dute Eguesibarren. Kirola eta ohitura osasungarriak lan esparrura batzea da helburua. Nafarroan finkatutako enpresetako langileen kohesioa sendotuz bestelako giro ludikoan, lehiaketaren pizgarri gehigarriarekin. Horrela eta enpresako 2, 3 edo 4 langileko taldeak osatuz, mistoak edo sexu berekoak, hitzorduak gonbita egiten du enpresa ordezkaritza izan dezan Sarrigurengo irteeran egun horretan. Korrikalariek egin beharko dituzten 8 kilometroetarako. Diario de Navarrak antolatu du kirol hitzordu berri hau, Arangurengo udalaren eta Laboral Kutxaren babesarekin, eta ofizialki Sarrigurengo udaletxean aurkeztu zuten. Izen emateak urtarriaren 17an irekiko dituzte eta informazio guztia online aurki daiteke. Eta bukatzeko, 2021-22 ikasturterako Euskara ikasteko helduendako diru laguntzak argitaratu direla jakinarazi du udalak. Euskara ikasi nahi duten 16 urtez goitiko herritarrendako dira, baldin eta Nafarroan erroldatuta dauden deialdia argitaratzen den egunean. Etxaurin Gabonetako herritailerrak antolatu dituzte. Sagutxo ludotekan burutuko dira abenduaren 23, 27, 28, 29, 30 eta 31 eta urtarriaren 3, 4, 5 eta 7an. Goizez izango dira 9:30 eguerdiko ordu 1:30. Prezioak online kontsultatu daitezke eta izen emateak udaletxean egin beharko dira abenduaren 17 baino lehen. Eta horretaz gain, Olentzero eta Maridomingiri eskutitzak emateko aukera egongo da Baiarako herri desberdinetan abenduaren 19an. Goizeko 10:00 11:00 Ubani, Zabaltza, Arraitza eta Beraskoainen izanen dira. Eta 11:30 12:30 Bidaurreta, Etxarri, Ziritza eta Etxaurin. Iruñeak bizikleta publikoak alokatzeko bere lehen sistema estreinatu du. Herritarren eskura hiri osoan zehar 42 basetan banatuta dauden 400 bizikleta jarriko dituen zerbitzua. Martxan daudeia da 240 bizikleta eta horiek jaso aparkatu eta kargatzeko 26 gune, zeinak abenduan eta urtarrilean osatuko baitira aurreikusitako kopurura heldu arte. Modu horretan, hiriko auzo guztiak lotuko dituen sare bat osatuz. Udalak hiri barruko garraio bide horren aldeko apustu garrantzitsua egin du, izan ere lehen fasean 1000 biztanleko 2 bizikleta elektriko jarriko ditu, eta zerbitzu hori duten hirietan batez beste 1,1 ibilgailu dituzte 1000 biztanleko. Apustuak gora eginen du bigarren fasean, zeinetan Iruñeak 2,5 bizikleta izanen baititu 1000 biztanleko. Ekimen hau Go Green Iruña energia, trantsizio eta klima aldaketarako estrategiaren barruan kokatzen da, zeinak barne hartzen baititu hirian garatzen ari diren edo garatuko diren klima aldaketaren kontrako ekimen guztiak eta datozen urteetako jarduketa ildoak zehaztuko baititu. Lehentasunezko ildoen artean, garraioaren deskarbonizazioa sustatzen dutenak daude. Garraioa baita Iruñeko energia kontsumoaren 51%aren arduraduna eta klima aldaketa sortzen duten berotegi efektuko gasen isurketen 55% sortzen baitu hirian. Eta haien artean, nabarmentzen dira, garraio motordun pribatuaren alternatiba gisara bizikletaren erabilera sustatzen duten estrategia integratuak. Ziklo sarearen edapena eta hobekuntza, bizikletendako aparkaleku seguruak, hiritarren prestakuntza eta jada abian jarri den bizikleta elektriko publikoen zerbitzu berria. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.